Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gaur poix-poixik nator. Asteazkena musika asko gure saioan, eta ez dakizue ze abesti onak aukeratu ditugun gaurko sarrerarako. Musika ona beti jartzen dugu hemen, Goiuri, baina zergatik handiozu hori? Musikaren inguruko sarrera ingo dugu? Nire gogokoena... Zehazkenik dakidala, zinemaz itzengo dugu. Bueno, barkatu, film musikalez. Ez dadila musika gelditu. Inoiz. Izan ere, gaurko egunez estreinatu zen Gris, 1978 urtean. Olivia Newton-Johnek eta John Travoltak protagonizatu zuten pelikula, Sandy Olson eta Dennis Zukoren paperak egin zituzten. Duela 43 urte estreinatu zuten, Randall Kleiser zinema zuzendari estatu batuarrak zuzendu zuen. Jim Jacobs eta Warren Cassick zuzendutako Gris musikalean oinarritatutako film musikala da. Arrakasta handia izan zuen, mundu osoan zehar. Abesti onenaren Oscar saria irabazi zuen Hopelessly Devoted to You abestiagatik John Farrarek idatzi zuen. Eta 112.683.000 entzunaldi baino gehiago ditu gaur egun Spotifyen. 2 urrezko globo irabazi zituen ere You're the One That I Want eta Gris abestiengatik. Epa, nik noizbait dantzatu izan ditu eta abesti hau, Nork ez. I got chills, they're multiplying, and I'm losing control, 'cause the power you're supplying, it's electrifying. You better shape up, 'cause I need a man, and my heart is set on you. Eta Gris ez da gaurko egunez estreinatutako film musikal bakarra. 1980ko ekainaren 16an estreinatu zuten The Blues Brothers. John Landisek zuzendutako komedia musikala da, ospe handiko aktore zerrenda izan duena. John Belushi, Dan Aykroyd, Cab Calloway, Aretha Franklin edo Carrie Fisher, besteak beste. Eta musikal honek ere abesti famatu eta oso onak utzi zituen rhythm and blues eta soul generotakoak batez ere. Give me some loving, Everybody Needs Somebody to Love, eta nola ez. Aretha Franklinen Think abesti famatua. Eta Aretha Franklinez hitz egiten ari garela, Aretha Franklinen kontzertu baten dokumental musikala argitaratu zuten 2018an. Amazing Grace duela aste batzuk komentatu genuen Ainhoa Marzolekin. Bai, Amazing Grace film dokumentala Sidney Pollackek taldeak filmatu zuen 1972an Aretha Franklinek Los Angeleseko New Temple Missionary Baptist Church elizan 2 kontzertu eman zituenean. Artxiboko materiala bihurtu zuten kontzertu hori, etzen erabili eta 2008 urtean Pollackek Alan Elliot ekoizleak bukatu zuen filma. Aurreko urtean, 2020an, Respect pelikula biografikoa estreinatzekoa zuten, baina udara honetan estreinatuko dute azkenean, pandemiaren ondorez atzeratu egin behar izan zutelako. Lies Tomik zuzendatu du eta Aretha Franklinen bizitzan oinarritzen da biopik hau. Jennifer Hudsonek protagonizatuko du pelikula hau, Aretak berak eskatu zuelako. Eta dagoeneko askok diote Oscar saria merezi duela Hudsonek Franklinen papera egitegatik. Hemen pelikularen aurrera pentso bat. Baby, I got what you need. You know I got it. All I'm asking is for
Wow. Wow. Oiei purdia, Bai. Ze ona. Dagoeneko Hudsonek badu Oscar sari bat 2008ko Dreamgirls filmean egindako lanarengatik. Motown eta bereziki The Supremes taldean inspiratutako musikal honek sekulako arrakasta izan zuen. Eta agertzen diren aktorek mundu mailako ospea eta errekonozimendua lortu zuten. Artean ziren Beyoncé, Eddie Murphy, Jamie Foxx... Bai, pelikula honetan ere Jamie Foxx azaltzen zen. Honek ere ibilbide ospetsua eta arrakastatsua izan du. Baina, egia da, egin dituen film batzuk ez direla hain onak izan. Adibidez, Shade pelikula. Amaia, Shadea egin diozu Shade pelikulari? Berriz. Wow. Biki nahikoa, eta agian zuringo izugu Shadea, horako txiste txar bat emateko. Vale. Ez, Goiuri, ez diogu Shadeik egingo, ez egin, baina itzal handiko Wow. Barkatu, beste aktore bat agertzen da pelikula honetan, Sylvester Stallone. Badator lotura. Badakit nora joan nahi duzuna, Maia. Ze pelikularengatik da ospetsua Sylvester Stallone? Rocky Balboa jauna esan nahiko duzu? Hori da, Rocky filmetako protagonista da Sylvester Stallone. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight. Rising up to the challenge of our rival. Rocky ez da musikala, baina zea besti ona eta arrakastatxoa den hau, herrialde askotan da ezaguna. Bai, eta gaurko egunez hiltzen 2017an John Gilbert abiltzen. Rocky filmetako lehenengoaren eta 5. zuzendaria izan zena. Zuzendari honenaren Oscar saria irabazi zuen Rocky filmarengatik. Izue, musikalak alde batera utziko baitugu, Psycho filmeko soinu banda ere, benetan bereizgarria da. Bai, eta gaurko egunez estrainatu zuten, duela 61 urte, Alfred Hitchcocken film hau. Beldurrezko filmetan famatuenetarikoa da. 61 urte pasa dira eta nik oraindik beldurra sentitzen dut. No, ez daitezen beldurra hitz egiten hasi, bestela gure Goiuri korrika joango zaigu eta ez da komeni. Beraz, komedia pixka bat. A ber, nork egiten du Josi Antolosa eta Maño Kortaren imitaziorik oberena Euskal Herrian? Jon Iraolak, zalantzari gabe. Arkigatxik esele enpresak ze ekarri digu? Guatzen maldi maiz, Xabier, guen dela gutxi ekipoko baten urtek izan ituan. Eta pasta egarri xizkien, baina beti bezala berdinek atzetuk. Bai, pastekin beti pasatzen dugu. Pilota munduko jendea gozozalea izaten da, normal. Eta beti berdinek atzetuk, eta orduan gu pentsatzen ongitxan, eta atako ju pasta kaja bat. Ze hona zan. Bai. Ja, lotura zinda, gaurko egunez jaio zela Ibarrako aktore eta gidoilari hau, Jon Iraola, Guazen Mank, Noaua, Brinkola edo Agur Etxebesten ikusi alizan dugu. Beraz, hemendikan, bigarren kafetikan, zorionak, Jon. Zorionak. Aizue, egia da, playlist politia geratu zego, bai. Baina, gaur asteazkena eta oraindik musika askoz gehiago izango dugu gurean, ez da? Eta ez musika bakarrikan, baina bai, musika asko. Adibidez, Ane Elizegi Agirre eta Irati Trantxeo Txandorena izango ditugu gurean, kanpotiarrak tartean. Ekarri duzue truke egiteko zerbait? Ze ekonomia kolaboratiboaz hariko gara beraiekin. Noiz sortu zen, zein den xedea eta ze arazo dituen? Nik trukerako abesti bat ekarri dut. Epa. Gaiu taldekoen abesti berriena aurkeztuko dizuegu. Primizian. Ez inorrek entzun, zuzenean publikoki ez inorrek entzun. Bigarren kafea eksklusiba. Bigarren kafean eksklusiban egingo dugu. Azken bideia izena du kantu honek. Eta bigarren kafean, laizter entzungo dugu, estrenekoz. Esklusiba! Eta Leire Palaziosek bere abesti kutxunen zerrenda osatu diogu. Entzun nahi duzu aurrera pentso bat? Adibidez, hau, aukeratu du.
eta iratzurkizu Gaztainazpi dator gure estudiora, bere lehen diskora orkestea. Iratzizena du Oriotarrak atera duen lehen diskoa. Elkarrizketa akustikoan izango da gurekin, gauza asko galetuko dizkigu, eta bera bestiak ere zuzenean joko ditu. Epa, bueno, orduan txe, prest gaude? Noski, gu beti prest. Beti prest? Beti prest. Ziur zaudete? Bueno, ia beti, baina normalean bai. Vale. Ia, beti Gaur, ekainak 16 ditu, eta asteazkena. Zuekin, Bero Estarring, Amaia Resende egiluz. Kaixo, kaixo! Izerdi patxetan Estarring, Iñaki Lasaetura. Atxaleos! Eta erdi zorabiatuta ni neu, Goiuri Zeizarandia. Nere ondoan zaudenean gorduak azkarrago pasatzen dira ezaidazu nola ikasten den denbora gelditzen ta egunak iluntzen batez ere. Aizue, Afrika bibangen doinu hauekin maite duten tarteari ekingo diogu. Prestatu dituzue? Bai. Bai? Duda, baina galdera hori? Eta Anek eta Iratik prestatu dituzte beraien maite dutak? Bai. Bai, baina bueno! Orduan zein hasiko da? Zuk agintzen dezu hemen, zuk esan, guk ez ditu kontrarik eramango. Orduan hasiko naiz. Bale. Bida, nik maiteuta da, baina gorroto batekin hasi behar dut. Ui. Gorroto dut dendetan, bai. Galtzak erostea gorroto dut. Galtzak erostea. Bereziki, galtzak probatzea, eta, gehienak ez zaizkit ondo behatzen, eta orduan arazoko ditut, ze ez balin bada izterra, da ipurdia, eta ez balin bada ipurdia da gerria, eta bestela luzera, eta bestela poltsikoa. Ez dakit, beti arazoren bat badute nire galtzek. Eta gorroto dut. Baino, topatzen duzunean, gustoko duzun galtza bat, eta erosten duzu eta probatzen duzu, eta magia ondo geratzen zaizu, eta ez diozu, ez dakit, ez dezu ezer aldatu behar, hoi da, Nirvana topatza bezalako xea, eta gaur hoi gertatu zait. Eta oraindik ez ditut estrenatu, baino galtza berriak dauzkat, eta oso pozik nau. Eta hori maite dut. Iñaki. Nire maite dut ez da gaurko izan da atzago bekoa. Ara? Zu ni bezala atzerrin bizi izan zera denbora letxo bat. Bai. Bueno, eta bai, adibidez, oza... Eta Irati. Eta ni ez, bale. Eta Bueno, eta bakizu ez, kanpo bizenen, supermerkatuak desberdinak dira, eta beti topatzen duzu produkturen bat, bukatzezuela produktori atxikipen bat eukita, edo guztua produktorekin.
batzo pasatzaiten, momento publizidad kuña, Lidlea jo nintzen, eta Lidlen egiten dute batzutan aste bat, aste italiarra, aste ez da zer, eta justu esan, aste karibeñoa. Eta topatu nun, Kolombian aten nun zerbeza. Eta orduan ere aurpegia izan zegoela mundiala, eta kontrolatu nintzen, eta bakarrikan 6 erosin dituen. 6 Club Colombia bakarrik erosin dituen. Osondo. Ala, nik ezagutzen dut marka hori. Bai. Txian zidazkat. Ekarri honea. Broma da. Etorri nahi bazu, jarriko ditugu frigorifiko. Vale. Eta 6-5 gaude hemen, netzako bi, eta bagoitzako bat. Bueno, hau bigarren kafea, bigarren kaina biakatu baino lehen. Bai. Maite dutekin jarrituko dugu. Amaia, bota. Nire maite duta, dijoa lotuta zure atzoko maite dutarekin. Ui? Atzo aipatu zenun, maite zenula lotxagaltzea, eta jarri zenun adibide bezala, nik hasieran. Ni. Jarri zenun, nik hasieran enula sarrerarik egin nahi, gidoia osatzerakoan, beldurra nekalako, eta, ja, galdu nola beldur hori gutxinaka, eta, hau sartzen nintzela. Gaur berriro egokitu zait sarrera, idaztea edo, saiatzea bintzat. Eta eukidut izugarrizko blokeo momentua, momentua ez goiza orokorrean osoa, enekin nundik tira, enekin zer egin, zer idatzi, banekin, baina ezin nun, enintzen kapaza. Eta eukidut, blokeo momentu maksimo bat, zati batekin, eta etorri dago Juri, eta indit, venga, hau, jarri, venga, nik idatzeko eta zuk beste guztia, venga, hasi, Amaia bat, tal. Eta desblokeatu naiz, gutxi gora bera, baina desblokeatu naiz. Eta hori oso gauza maitagarria da, pertsona batek espabilatzea izunean da. Ez dakit nola esan, masaieko, baina metaforiko bat ematea, espabilatzeko. Lastan bat. Bueno, oi ama, benetan, dela nire maite dut. Nik maite ditut, zaplasteko metaforikoak. Perfecto. Eta zukane? Nik maite dut, denboraldiko lehenengo tomate entxalada esatezuna, ja tomatea ona dago, ja da ugarako tomatea. Eta atzo pasatu zitzaiten, eta izan zen zoragarria. Ere maite duta. Nik ere maite dut zure maite duta. Eta maitzeko, irati trantxe, ze maite duzuzuk? Nik maite amarra guain berango iluntzea. Bai. Gauza bat gehituko diot. Eta etxeratzea agindurik ez edukitzea. Bueno, guztiara. Bestela, amarretan... Karo. Bai, hauek izan dira, gure maite dutak, ze derrak diren maite dutak konpainian, baino saioari ekin beharko diogu, ze oso gai interesgarria plazaratu nahi digute iratiketan. Apetez josika, ateak itxina, orduan gintzapetu bat. Denetik izan, gehiago nahi gelditu da bigaren, lehenengoa etxan, betiek ez dizute. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Anek eskatu digu abesti hau, eta guk abesti honekin hastea erabaki dugu, ze, hau ere ekonomia kolaboratiboa da, ez? Zuk eskatu eta guk eman. Baina hau da oso labur bilduta eta asko hobeto azalduko digute gure kanpotiarrek zer den benetan ekonomia kolaboratiboa edo zer ez den.
hasiko da, ane irati. Ni hasiko naiz. Bueno, lehengo asten hitzen genuen gentrifikazio eta turistifikazio prozesuta ziritan ematen dianak eta azkeneko urtetan batez ere oso latentea ekarri dutenak hirietan eta hauekin lotuta daude hainbat enpresa, ezagunak ingo zaizkigunak Airbnb, Uber, Cabify eta kirauntako beste hainbeste. Prozesu hauetan izugarrizko protagonismoa eduki dutenak, ez? Eta ekarri nahi genuen ekonomia kolaboratiboa, ze enpresa hauek jaiozian ekonomia kolaboratiboaren etiketapean edo ekonomia kolaboratiboaren baloreenpean, baino pixkat igual hasieran zeukaten esan nahia galtzen edo erabat aldatzen jundia. Eta, pixka bat esplikatu nahi genuen zer dan ekonomia kolaboratiboa eta zer pasadan hemen tarten enpresa hauek bihurtzeko ekonomia kolaboratiboa ez dan beste guztia. Eta, pixkat ekonomia kolaboratiboa oinarritzen da ekoizle eta kontsumitzaileen arteko interakzio konstante baten, behin arteko konexion eta kolaborazio, hau da laguntza harreman baten, ez? Orduan, horrelako harremanak edo horrelako elkartrukeak beti existitu izan dira, baino mugatzen ziala ezagunen arteko harremaneta eta orduan nahiko sare eta eskala txikiak izatezian, ez? Hemen pasadana da teknologiei esker harreman hau ez ezagunen arten eman ahal izan dudala eta gainera horri esker, kapitalizatu indala eta gaina internetek ahalbidetzen dula sare hontan transakzioak ematea baita, ez? Orduan, pixkat lehenengo helburu hori laguntza izatetikan pasada, kapitala izatera. Eta gaina ikusi dezakegu lehenengo pixkat dimentsio ugari dauzkala horrek, ez? Alde batetik hori ikusten dugu, zen egia da enpresa batzuk, eta gero jorratuko dugu pixka bat, ez? Nola enpresa, haundi batzuk, ez? Hori nolabait moldatu edo egin duten, baina nane komentatzen zituen printzipio horietan oinarrituta ikusten dugu hainbat alor daudela, ez? Eta horrek ere ekartzen du nahiko zaila izatea, definitzea, badaude hor inguruan printzipio batzuk, baina definitzea nahiko zaila da zen mota desberdinetako ekonomia edo kolaboratiboak edo dauzkagu, ez? Alde batetik badaude batzuk ekoizpenetik erlazionatuta, ez? Eta hor dago, adibidezko working espazioak edo innovazio kolektiboak ere, ez? Open software eta guzti hauek ere hortik daude. Finantziazio ere bai, ez? Crowdfundingak eta, hor badaude beste finantziazio mota batzuk, eta gero kontsumoare bai, ez? Eta igual guk ezagutzen duguna da gehiago kontsumoa, ez dakit BlaBlaCar, edo Uber, edo horiek dira ezagunenak, baina baita ere daude gure egunerokoan, eta betidanik esan duen bezala, ez? Betidanik existitu dian horiek, ez dakit, ez? Elkartrukea, ez? Zerbitzuen elkartrukea, bada ere bai, ez? Kontsumo modu bat, eta bada, ez? Ekonomia kolaboratiboaren zati, agian ez zeukanla izen hori, baina, desde luego, bai, paradigma honen barruan edo sartu litezkenak, ez? Eta azkenen, badirudi, ez, hau gehiago edo sustatu zanetik, paradigma ekonomiko berria edo badagola, hain berria igual konbilen artean jarri behar da, zen hori, ez? Historikoki ere horrelako hartu emanak eman dira, baina, interesgarri izan daiteke zen badirudi beste aktore batzuk sartzen direla, beste helburu batzukin, balore batzukin, ez? Baina, dena bezala, nola kapitalismoak eta nola neoliberalismoak, hartu ditu norko hainbat aspektu, ez? Interesgarriak edo egiten zaizkigunak, eta batez ere hori ikusi da, adibidez, 2008ko krisiaren ondoren, ez? Azkenean krisi garaietan behar berriak sortzen dira, ez bakarrik behar materialak, askotan ere ez, esperientzia beharrak, erlazio beharrak, eta nola, krisi horretan, baitare sortuta auzoetan, ez, elkartruke horiek, hori, behar baudelako, baina nola baitare, bazkenean ez, etekin atera nahi dituzten horiek ere bai, erabiltzen dituzten, behar horiek beste modu batera kontatzeko.
argi dagona da hemen, ez, azkenan konfiantzan oinarritutako erlazioak direla, ez? Gutxienez, ekonomia kolaboratiboan kontutan hartzen badugu hori, ez? Hasieran aipatu dugun definizio hortatik, ez? Eta hortarako, bai konfiantza eta baita ere reputazioa, ez? Kuriosoa da adibidez, hanek esaten zuen bezala, nola teknologiaren bitartez erabiltzen den hainbatetan, reputazioa zergatik zen, segundazuk, ez badaukazu reputaziorik, ez duzu laikik jasoko, ez duzu... Eta orduan ja ez duzu lortuko adibidez saltzea, edo inork zure zerbitzu hori erabiltzea, eta orduan ez badezu lortzen inork zure zerbitzu hori lortzea, ez dituzu lortuko lai gehiago, ez? Eta orduan hor sartzen da horrelako espiral batean, hor ez dala, beraz, esaten danean, ez, dala demokratizatzea ekonomia, demokratizatzea norentzat eta zeren baitan eta nork lortzen duen, eta horrean inguruan ere hainbat hausnarketa eta kritika egiten dira, ez? Denak ez daukagu akzeso berdina, ez? Olako gauzetara, eta ez da ez daukagu sare berdina. Hau aurrekoan komentatzen genuen, Black Mirrorreko atal horren arira, badagoelako atal bat puntuazioetan oinarritzen dena, eta gizartea sareetan lortzen dezun puntuazioaren arabera antolatuta dagoela, eta komentatu genuen, TripAdvisor eta bezalako plataformetan era, gurpil hori sortzen dela puntuazio gutxi, bezero gutxi, beraz puntuazio gutxi, baina puntuazio gutxi, bezero gutxi, eta plataforma hauetan, ekonomia kolaboratibo eta hain demokratiko diruditen plataforma hauetan ere horrelakoa gertatzen da. Bai, azkenen behar bat dago, ez? Konfiantza sare horiek sortzeko, ezagutzatik sortzen ez dianak, beste nolabait sortu behar dia, ez? Gero aparte, ekonomia kolaboratiboko, ekimen hauek badaukate olako mitologia positibo bat, ez? Komunitatea, elkarbanatu, laguntza, zure etxea, ez? Eta orduan, nolabait sustentatu behar da, ez? Eta ez bakarrik, prezioen kompetentziagatik, obviamente, baita, oso aliciente importantea dela, baina, behar dezu, nolabait, kobertura bat, ez? Bezeroak edo kontsumitzaileak baita behar du nolabaiteko babes bat, hori erabiltzerako orduan, eta, ematen du beste batzuk emandako puntuazioi esker, legitimitatea ematetzaiola honi. Eta gero baikia da, barkatu, san? Ez, gero, justo, bide batera ikadabra guztian. Esan zuk eta izatzuko nahiz, lasai. Ez, nik justo aipatu dula bezero hitza, eta nik uste hori ere aldatu da, ez? Ja ez da bezero, edo hori saltzaile eta bezeron artean, azkenean, eta beti ere denak esaten dugunean, kakotxa artean, zen gero ikusiko dugu, bonek ere mugak dauzkala, ez? Denak horreta, baina bai momentu batean izan aitekela kontsumitzailea edo bezeroa, eta hurrengo momentu batean izan aitekela zerbitzuaren emailea, ez? Eta zergatik zen, azkenean ez gaude ondasunak sortzen. Aigana da, daukagun hori partekatzen batzuetan, eta badaude horrelako esperientziak, ez? Ez dakit couchsurfing adibidez, ez? Partekatzen dut nik nire etxeko sofa. Eta beste batzutan berriz, diru truk egiten da, ez? Baina da, hori, ez dago ondasun berririk. Dagona da, nik daukaten ondasuna, banatzen dut hortarako ere bai egia da, ondasun bat eduki behar dela. Orduan, baina horrek nik uste aldatzen dulare bai, hori, nola ulertzen dugun ze kontsumitu daitekeen, ez? Eta orduan, interneta hor izan ziteken, edo, kasu batzutan, couchsurfinga adibidez aipatu zu, izan da erreminta bat, ez? Sarea sortzeko erreminta bat, baino hor erreminta bat beharren bitartekari bat sartzen hasten den momentun, eta bitartekari horrek onura bat ateratzen duen momentun, ez? Azkenen, plataforma bea dao, ez duna ondasunik sortzen, baino bai eramaten duna onura bat, ez? Enpresa, esan nahi dut, ekonomia kolaboratiboko enpresa kapitalista hauek sortzen hasten dian momentu hori izaten da. Bai. Gero, esaten genuna pixkat oso anitza dela, eta adibidez hau prestatzean, badaude adibidez esperientziak land sharing edo deitzen dana, ez? Eta da adibidez, nik lurra baldin badaukat, eta lur hori ezin baldin badet ustiatu nik bakarrik, konpartitu egiten dut.
Orduan, bueno, hor badaude ere bai, ez, hainbat esperientziak hasi, bueno, oso anitza dela, gertatzen da, pixkat ane komentatzen zuen hortatik, badago ere bai, share washing edo deitzen dana, ez? Eta zer da hau, konpartitzearen ez dakiz zuriketa edo. Azkenan jartzen diogu konpartitu etiketa, eta orduan ez, hanek esaten zuen mitologia hortatik, ez? Konpartitzea, komunitatea sortzea, sareak, eta hortatikan zuriketa batzen azkenean egiten dana da, hori ez, negozioak edo beti bezala, ez? Ekonomia hor ez da aldatzen, deitzen da konpartitu, eta orduan ja ematen du beste zerbaitetaz ari gerala, eta benetan ari gerala, hori, ez? Sareak sortzen, kolaboratzen, baina azkenean teknologia erabiltzen dugu, lehen teknologiatik kanpo egiten zen berbera egiteko, ez? Eta da, tekinak atera, gutxi batzuren eskun dagoen gainera, ez? Etekina, eta, beste elementu berri batzuk sartuta, baino ez dula horrelako eraldaketa suposatzen. Orduan beti ere, hitz egiten dugunean ekonomia kolaboratiboaz, zertaz ari gera, ez? Eta guztiz desberdina da, zertaz ari geren, eta nola jartzen den praktikan batez ere, ez? Agian elementu berdinekin, baino praktikan nola jartzen den guztiz aldatzen du. Zen azkenan, gainera, ekonomiaren adibidez hori, demokratizazioaz eta hitz egiten daren ere bai, planteatu ezakegu zein mugak dauden, eta mugak daude adibidez nork erabili dezaken, ez? Esaten da, ez? Denen eskura dago. Bueno, denen eskura dago, lehenengo eduki behar dena da, erlazio kapital bat, edo lehen komentatzen genuen bezala, ez? Sare bat eduki behar da, sareak sortzeko aukera eduki behar da, konfiantza ondo ikusia, ez? Egon behar dezu, orduan, hor ja, kanpoan gelitzen da jende asko. Eta gero bestaldetik ere, kultura kapitala eduki behar da, eskumen digitalak eduki behar dira, baina baita ere, sarbide internetera, gai izan bergea, ez, internetera biltzeko, eta iruditzen zaigu gaur egun denon eskura dagola, baina, hor daude ez, pobrezia energetikoa, ordaindu behar da, adibidez, eta gero ere bai, munduko zati handi batean, ez dagoela eskuragarri hori, orduan, guzti hori ere, oso nik uste garrantzizkoa dela. Eta askotan hitz egin dugu uste kanpotiarretan, ez, hezkuntzaz, eta hemen ere badagakoa hori, zen azkenean egin ekonomia kolaboratiboko baloretaz hitz egiten, azkenean nola erabiltzen ditugun balore horiek, ez? Eta ekonomia kolaboratiboa nola eramaten dugun praktikara, eta nik uste hezkuntzatik ere horrek asko daukala ikusteko, ez? Ekonomia kolaboratiboa zeri deitzen diogu. Ez? Eta nola ikastitugu balore horiek, ez? Tekina ateratzaz aparte, hori, ez? Ze garrantzizkoa den azkenan konpartitzea, eta ze garrantzizkoa den, hori, ez? Saretzea eta elkartrukea edo laguntzea, ez? Hor nik uste asko daukagula egiteko eta asko egin daitekela, ez? Hortxe gaudela muga horretan, nora dijoan, eta denen esku dugu ere badagoela. Ez bakarrik, eta horren ikusiko dugu, ez? Ez bakarrik, zen azkenan hor, boterean undagon, eta erreixa. Hoixe, Sabarrontze, ustet, heldu garela garai batera ezin deguna ekonomia kolaboratiboen plataforma hitz egin startupak edo teknologia aipatu gabe, aipatu dugu interneta, baino ikusi ditugu eta ezagutzen ditugu BlaBlaCar edo Uber bezalako plataformak eta hor badago sortu da enpresa mota edo ingurune ekonomiko berezi bat. Bai, azkenen eredu bat teknologiari lotutako zerbitzu berritzaile bat eskaintzen dutena, baino ez dutena bat ere arriskurik izatenak iaia langileak, eta gainera desregularizatutako alorretan edo kanpoetan ez mugitzen dianak, eta orduan, hori komentatzen genuna pixkat kolaboraziotik edo kolaborazio bezala ulertzen zian kontestutatik pasatzen dira enpresa handi hauek kapitalismo bortitzen esango dugu ez, eta ekonomia kolaboratiboan laguntza eta pixkat redistribuzioa izan beharko zan beharren kontrakoa ez, osea
gerota Bai, monopolio gehiago sortzen, ez? Edo oligopolioak, edo azkenean. aberatsago dira, eta daukaten eredu prekarioari esker, pobreak ere pobreagok dira, eta langileak oso egoera txarrean daude, ez? Orduan, gaina behaiek defendatzen duten zerbait da, ez dela instituzion partetik erregulazioik behar, baizik eta erabiltzaileak daukala autua, zerbitzua hautatzeko, ez, askatasuna, ez dakiz egun, komunismo, libertad, eta, azkenen da liberalismoaren, Bai. oasia. Badaude gainera datu adierazgarri batzuk ere, ez? Eta azkenean badibidez, enpresa handienak, ez? Uber, Airbnb, Lyft, guk ez zegula inezaguna egiten, baina bada olako, ez? Estatu batuetatik datorren beste enpresa olako izugarri bat. Alde batetik, zenbat milioi eta milioi erabiltzen dituzten. Zenbat, adibidez, euneko zati handi bat, inbertsio funtsek, inbertitzen dute dirua enpresa hauetan, ez? Orduan, askotan hitz egin dugu ere kanpotiarretan, eta gai askotan atera da, nola, funtsa hauek, ez, daukaten boterea, eta erabiltzen dituzten mekanismoak, eta hemen ere bai, hau inbertitzen dute. Eta gero oso kuriosoa da ikusita, bai, hiru enpresa hauetan, jabeak zeintzu diren, eta, ez, eta generoari begiratuta ere bai, ikusten dugu, ez, euneko 89, kasu batzutan euneko 100 gizonak direla, ez? Orduan, botere handia lortzen ari diren enpresa hauetan ere bai, ez? Genero ikuspegiare, badago, eta, azkenen gai asko jorratu dugu, eta kasi gai guztietan, edo kasi gabe, ikusten dugu ere generoak nolako eragina daukan, ez? Edo ze implikazio desberdina daukan. Eta geroanek esaten zuen arira ere, azkenean eskatzen dutela edo exigitzen dutela, ez? Regulazio publikoa ez edukitzea, eta hori ere nik uste dut oso, ez? Hausnarketa egiteko oso garrantzizkoa dela. Azkenean ez badago inolako arau publikorik, esatezu zen, iritsiko da momentu bat hezkuntza edo osasuna horrelako plataformetan, ez? Jasoko degula, edo horrelako plataformen bidez eskuratuko degula. Hori nik uste dut oso garrantzizkoa dela hausnartzea. Eta horretaz gain, ez baldan badago inolako araudirik, zen gauza bada, elkartrukea oso ondo, eta elkartrukeak ez du inolako araurik behar, zen da, ez pertsonen arteko trukea. Baina, ze gertatzen da ja lana sartzen denean hor barruan, ez? Hori ere ez da arautuko, eta hori kanpotiarretan hausnartu genuen, Ken Loachen pelikula baten inguruan itzen genuen, Sorry I've Missed You, eta pixka Riderren inguruan, eta nolako prekarizazioa dagon, eta lana, azkenean ez, kasi musutruk egiten dela, ez? 12 ordu, zer kobratu gabe, olako ez, autonomo faltsuen, menpe, eta, guzti hori ere bai. Eta azkenik horrela pixka sektore publikoarekin ere lotuta fiskalitatea, azkenean modu invisible baten egiten baldin bada, eta ematen baldin badu horrez dagoela ezer, ez? Etekin guzti horiek ez dijoaz, sektore publikora, eta noren esku galditzen dira etekinak, ez? Bai, Airbnb kasuna adibidez izugarrizkoa da, hirietan edukitzen ari da izugarrizko inpaktoa, baina ez udaletxeko arketan adibidez, ez? Orduan honek sortzen duna da, izugarrizko zuloa, ez ezuk esaten dezuna, diru hau desagertu egiten da, batzun poltsikutarako. Bai, eta Uberrekin ere ikusi genuen nolako eztabaida eta nolako eztabaida egon zen, ze ikusten genuen nola beraiek esate zuten ez, beraiek diala aplikazio bat, ez dutela zerbitzua eskaintzen, beraiek aplikazioa eskaintzen dutela, eta orduan fiskalitatea aldetik baita ez, guk hemen sortu dugu eta Irlandan daukagu hemen, ez dakit gure etxea eta gu aplikazio bat gera, eta orduan ez dugu ezer sortuko, baina gero hemen herrietako ekonomian sekulako eragina zeukan. Bai, nahi aitzait etortzen demora guztian, hasieganetik, demora guztian, uste, ez dakit programan bertan itzen dugun, baina mikrotik kanpo, bai, Too Good To Go aplikazioak, eta sortu zena ez, hori lehenazuek esan dezutena, balore oso honekin, bota ingo den janariarekin, eta zuk jaso dezakezu, merkeagoa izango da, orduan, bi aldetako... Amaia barkatu, hori da plataforma bat,
Bai, Nola, bai. Da, adibidez, imaginatu, hemen, Tolosan. Nik No, daukat... imaginatu beharrik. Bueno, ez dakit badagon. Nik Donosti bakarrik ezagutu izan dut, eta da, aplikazio bat, non, nik daukat okindegi bat, edo dakat jatetxe bat, edo dakat dena delakoa, eta orduan niri gauean sobratu zizkian pintxoak, ogiak edo kurasanak, jendiari, hori ez botatzeko, jarriko ditut merkeago, prezio merkeagoan, orduan, nik aplikazioa baldin badukat, bilatzen dut, Tolosan, aukindegi hontan dago pakete bat, berez, uste dut ezakizula zer altzaizun tokatu, orduan jutezea bila, merkeagoa da, eta orduan lortzen duzu janari hori ez botatzea. Orduan, esatezu, ideia ona da. Asuntua da, gaur egun, plataforma horretan ere, supermerkatu handiak, kate frankizia, ezagun maksimo hauek, ere sartzen dira. Orduan, ze puntura arte, ze desberdintasun dagoen? Nik dakadala nire okindegi txikia, familikoa, betidanikoa, eta egiten dut, nik sortzen duten hori ez botatzeko, edo kate handi batek, edo supermerkatu handi batek, sobratzen zaion janari guzti hori urteroko, tonaka botatzen ditula, ez dula egiten janari hori ez botatzeagatik, badaude beste bide batzuk janari hori ez botatzeko. Baina diruetekina ateatzen dute hemendikan, gero, jendeak hartuko dula, beraz, aprobetxatu egiten naiz, ez? Da pixka bat aldaketa hori, eta adibidez, pandemia garaian, komertzio guztiak ireki dienean, eta auzo eta herri askotan, sortu dia sareak, komertzioetakoak bizilagunen laguntzakin, komertzio batera junezkeo beste komertzioko deskontu bat lortzen duzu, hori bada ekonomia kolaboratiboa, hori da, herritarra eta komertzioaren arteko harreman osasuntxu, noski beti kapitalismoaren barruan, merkatuaz hitz egiten ari garelako, baina bada sare osasuntxuago bat, edo udalek ere sustatu dituzte horrelako kanpainak, eta ze garantzitsua den desberdintzea, bi gauza berdin edo oso modu antzekoan salduko dizkigutenak edo salduko dizkigutenak, azkenean hola da, eta hezkuntzak ze garrantzi dakan hor, gu kapazak izateko identifikatzeko zer den benetan lagungarria izango dena, eta zer trampa bat, kakotxenartean trampa bat. Eta ez bakarrik identifikatu, baita ere sustatu, ez? Eta pixkat modu positiboan bukatu nahi genuen, zen badaude hainbat praktika asko egiten ditugula, hori, ez? Truekea beti egon da, ez? Baina momentu honetan, edo azken urteetan ere badaudela hainbat praktika, ez? Denbora bankuak. Eta denbora bankuetan azkenan bakoitzak, eskaintzen du, ez? Dakin hori, eta elkartruka egiten da, denboraren bitartez. Edo trukea bera, ez? Nik gauza badauka, zure bestea, edo, badaudela hainbat eta hainbat moneta sozialez ere hitzen genuen, eta horrek ere badauka, ez? Paradigma aldaketa baten, asmoa. Orduan, hor badaudela, ez? Edo coworking espazioak segun nola dauden. Nik uste dut, pena dela, adibidez pandemian edo krisi garaietan gertatzen direla gauza horiek, asko beharretik, eta nik uste dut erronka badela, nola lortu hori gure egunerokoan, ez, pandemiari gabe edo krisiri gabe gure egunerokoan, beste erlazio mota bat sortzen delako, eta beste, balore batzutatik, talentasun batzutatik, ekonomia beste modu batera egitea, ez, eta nik uste badaudela, eta bakoitzak gure etxean inguruan, begiratzen badugu, ez, zer dauden, eta parte hartzen badugu, sustatuko dugula mundu hontako ekonomia kolaboratiboa. Bai, eta batez ere askotan hemen komentatu duguna, ez? Zentrura ekartzea, ekonomia bat ekartzea, zentruan daukana beste balio batzuk zuk esaten duzun bezala, edo pertsonen bizitzak, edo beste bat, diru metaketa hutsa ez dana, ez? Eskerrik asko, Ane eta Irati, gai hau gurera ekartzagatik, oso interesgarria da, jarraituko dugu, zuek esaten duzuen bezala, hezkuntza horretan pixka bat ikertzen eta gauzak ulertzen, ze oinarrian dagoen ideia ez da txarra. Bera, ez dakit pixkat kritiko izan eta aukera egokiak topatu. Eskerrik asko netzen. Zuei. Agur. Agur.
estoy aquí, cúrame el tiempo, pasa para mí, y sálvalos a ellos, sálvalos a ellos. Eta Iñakik esan du trukerako abesti bat dakarrela. Oaintxaz aurkeztuko dugu. Keep Calm and bigarren kafea. Eta oain, Amaia eta ni isildu ingo gea. Bai. Musika kendu ingo dugu. Badela garaia, Musika kentzeko? Ez, gu isiltzeko. Eta Iñakik azalduko dugu, zer den dakarren opari hori. Ze presioa. Esan. Ba, truke abesti bat daukagu, eta, bueno, la humil esan dezakegu, esklusiba mundial bat daukagula bigarren kafean. Orain dela pare bat aste egon hitz egiten Gaiu taldearen inguruan, egon hitz egiten labur bada ere, ba, Mikel Abregoren ibilbide musikatu egin genuen, eta hor aipatu genuen nola abesti bat egin zuten Gaiukoek, eta, ba, bueno, gaur daukagu Gaiu taldearen azken bidaia primizian entzuteko aukera. Inor baino lehenago guk entzungo dugu, ze Gaiuk ostiralan argitaratuko du disko berria, begiak egiak baote, eta, bueno, errati desberdinetan joan dira abestiren bat primizian edo aurre estrenatzen, eta guk estrenatuko dugu, esan bezala azken bidaia. Eta beste hori osorik entzungo dugu. Urdurino. Azken bidaia kantuaren letra, ba, Xavier Montoya idazle eta musikariak idatzitako Future No Future etikan dator, eta hemen Montoyak ba, David Bowieri eskaini zion abesti hau, 1986ko urteko azaroan, abesti hau ez horretu, idatzi hau. Eta, bueno, hor kontatzen du Major Tomen azken bidaia. Bakizu ez David Bowieren Space Oddity abestian, ba, Ground Control to Major Tom, bueno, Major Tom honei eskenitakoa da, eta ointxe entzungo dugu abestea, bueno, gora hartziko dugu entzulei bazpare, ba, Gaiukoak direla Mikel Abrego, Okene Abrego, eta Drake, eta begiak egiak baote, ba, bide huts zigiluak argitaratuko duela, esan bezala jaren 18an, ostial honetan, 12 abesti osatuta dago, eta, bueno, ba, musikalki anitza da, giro rockerotatikan elektronikara egiten du jauzi, topatzen dugu drum and bass, jungle, hardcore basatia, bateria, baxua, samplerra, eta hotxaren bitartez, Martxel Alcarazok egin du soinu teknikari lanak Garate Estudiotan, andoainen, eta, bueno, bentxe isildu ingo naiz, eta entzungo dugu azken bidaia. Igo volumena. Espazio muzikoateak bere atzean ertsi zirenean, bazekien Major Tomek gura bere azken bidaia izango zela. Atzera kontu aurrera, atzerantz alegia hasi zen odisea espazial baten azken bidaia. Amar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, zero. Isiltasuna osoa eta borobila.
bakarrik lur kontrolaren ahotsak, oizko agindu teknikoak ematen noizbehinka urratzen zuena. Ez zuen euskoan unea, hainbeste biderra mesturiko unea, iritsi zitzaion ia ohartzeke, zalantzetan ibili gabe ireki zuen atea, kanpoan fitxik ez, iluna, baino ez beltza, ikuspena atsegin zitzaio, eskuineko hankaneki aurreratuz, bere ibilbideari ekin zion, besterik gabe. Espaziontzian, lur kontrolaren hitz jario bukagaitza entzun zitekeen oraindik, ia, oiruka. Ba, hoxe izan da gaio. Temazo. Temazo puxka. Eta ze ondo, bigarren kafeak eskaino du primizian abesti hau. Ui ama. Ze hore. Ze horea eta ze jatorragian. Beraiek bai. Eta beraiek, noski. Txantxetan esaten dugu, askotan aipatzen dugulako jatorrak gehala, eta aipatzen digutelako, baina jatorrak gehalako. Eta oso jatorra Doinutatik aratago podcastean elkarrizketatu duzun gonbidatua? Bai, oso, Leire Palacios. Ba, oaintxe entzungo dugu, berak, esateko daukana, ze eskatu diogu bere abesti kutxunak aukeratzea. Hoixe bea. Eta... Lau aukeratu ditu. Noski. Oaintxe entzungo dugu. Ba, hemen dugu doinuetatik aratago. Entzuten badugu, baina... Ez dugu entzuten. Beraz, ze kontatuko diguzu, Iñaki? Ba, entzuten duen bitartean, esango dut, aurreratu eta pixka eta aukeratu ditu abestietan, erabilidura kontzeptu bat abesti batean, pila bat usatu zeitala. Dala? Erraiak lastandu. Wow! Ze ona. Eta santzidanean, jain txak, eta gero montatzen nintzenean podcasta, berriro inun, en plan de, txak, erraiak lastandu, ze polita. Ba, azaldu ezala. Hoixe bea. Gaurko doinetatik aratago saioan, Leire Palacios daukagu gurekin, asko kazetari lanagatik ezagutuko dute, beste batzuk proiektu kudeaketagatik, batzuk literaturagatikan, musikagatikan, baina bueno, gaurkoan bintzat musika zitzeingo dugu berarekin, ongi etorri Leire. Kaixo, eskerrik asko. Bengoz, hemen gaude, kosatuztegu pixka bat lotzea, biok gabiltza agenda estuarekin, baina, bueno. Hilabete mugituak izan dira, proiektu asko, gauza asko, gauza ederra asko, eta nik bintzatu guztu handiarekin hartu nuen zuen proposamena.
Eta, bueno, denboraldia amaitu aurretikan hemen gaude. Bai. Askori galdetzen diet ea musikazaleak diren, uste zure kasuan nabarmena dela, bai ez, musikazalea bazarela, eta Bai. entzuten duzula musika desente etxean. Bai, txikitatik gainera, musika izan da niretzat mundua deskubritzeko modu bat, nik uste dut jende askori gertatuko zitzaiola, ez? Hori. Mundua deskubritzeko modua izan da. Alde batetik, bai agian letrak ulertu nahi nituelako hizkuntzak ulertzekoa, nik uste dut Ingles Akademian baino abestiekin ikasi nuela, hizkuntzaren zati handi bat. Eta gero era berean, gurasoek eta bai neba eta bai bioi txikiak ginenean eta asko bultzatu gintuzten instrumenturen bat jotzera edo behintzat musikaren inguruko jakintza minimo bat izatera. Eta bai biok bati eman zioten instrumentu bat eta beste bati jarri zioten beste bat eta ia da ez genuela ibilbidea hondirik egin musikan ez batak ez besteak, baina bai biok izan garela oso musikazaleak eta bai niri datorki dela musikazaletasun hori berarekin kontzertutara joateagatik eta berak bidea zabaldu zidalako hainbat estilotan eta hainbat gauzetan eta gero nik eman izen dizkio dalako urte asko dantzari. Musika egin baino, gorputzarekin musika bizitzera. Eta hori izan da, nik uste dut gehien bat urteekin musikarekin lotu nagoena, dantza. Bai, bintzat, lehenbiziko arrakasta etzen izan zuek lortzea musikatesnaria jotza, baina, bueno, zanezakegu arrakasta ere izan zuelaz, bide batetik edo bezetikan lotu zizuten musikarekin, horri esker. Bai, asko bizi izan dut musikaren bitartez, eta bizi izan ditut pozak, frustrazioak, animoak, askotan zitu izan dut abesti batek nik esan ezin ezakena esaten duela, esaten zuela. Abeslari askorekin gertatzen zait, idazle askorekin baita ere. Eta uste dut alde hortatik, ez nuke jakingo azaltzen nire bizitza, edo ez nuke jakingo azaltzen bizitzan egin ditudan gauzak, abestietaz ezingo banu hitz egin. Eta horrengo hau izendatu diate nire bronkano galdera bezala. Eta beti errepikatzen dudan galdera da, kostatu zaizu lau abesti hauek aukeratzea? Bai, klaro, noski. Baina batez ere lau abesti horiek aukeratzeko helburua edo ezagik nola esan, adar bat behar nuelako. Behar nuelako pentsatu, izan behar ziren lau abesti nire biografian importanteak zirenak, edo momentu bizinari naizen momentu honetan importanteak direnak, eta bakizu ez, etengabe ez, buklean, lupean entzuten ditugun horietakoak, edo eta nahi nion zu egin Euskal Herriko realitateari eta hemen egiten den musikari, eta nik zedakit bagian erabaki behar nuen, ez? Non lerratu eta nondik ibili. Eta azkenean, proposamena egin zenidanetik, grabatu dugun arte, hainbat denbora pasatu denez, agenda hori kuadratzea asko kostatu zegulako, konturatu naiz, pentsatzen nuenean tarte honetan, nostalgiak nola bait edo ez dakit nola zan, ez da inbeste nostalgia, baina bizitzak eramaten ninduela erroetara, ez? Bizitzako hainbat etapetan zehar, niretzat garrantzitsuak izan diren abesti horietara. Eta horiek dira ekarri ditudanak. Askotan pasatzen zaigu, hau da erabaki bat hartzea, inorrek ez ditu lau gogoko, asko gehiago dazkagu. Noski. Nik ere gaina nahi tatzen dut kutxunenak eta ez gogokoenak, ze hor badago desberdintasun bat. Bai. Eta erabaki ekartzea da, eta erabaki ekartzen askotan jotzen dugu zen bezala erroetara. Eta nahi badezu entzungo dugu aurrena aukeratu dezu lehenengo abestia. Zagit aurkeztu nahi duzun aurretikan, esan nahi duzun abestiari buruz zerbait edo entzun eta gero... Nik uste dut abestia jartzen dugunean zuzenean mundu guztiak ezagutuko duela. Tell me why I love you. You never became like a child. You never gave me nothing. You only stand by your side. Nik ezagutzen nuen, eta seguro entzule bate baina gehiago ere bai, zein da aukeratu duzun abesti? Australian Blonderen Txup Txup. Hau da, baina urte batzutako himno bat, urte askotako, urte askotako himno bat. Belaunaldi oso baten himnoa, zinemari oso lotutakoa, baita ere, Martin Hatxeren soinu bandaren parte da. Era berean, garai batean Generation Next diskoa atera zutenean, hainbat musikari espainolek, Subterfuge, Records horrekin, horren bueltan zen izan hainbat talde bildu izan zituena, eta niretzat izan da, nik musikan pentsatzen dudanean,
nire lehenengo oroitzapenak, datoz kanta honekin, ikusten dudalako, nire neba ikusten dudalako, Osa, esan dizut, nire lehenengo oroitzapenak nebarekin dututakoa, gira musikari dagokionez, eta nik oso oroitzapen ederrak ditu kanta honekin eta nire nebarekin. Politak. Azkenen urteak pasa dira eta urteak pasata ja gehiegi erabili den, Espaini mailan erabili den hori ez, indie etiketa hori gehiegi erabili da, eta agian ezagidan nazkatu hitza, baina nekatu duen etiketa bada, baina justu abesti hau atera zen garai horretan, puri-puria zeuden talde asko, eta momentu horretan bintzat etiketak etzun nekatzen, baizik eta ia etiketa pilatu egiten genuen, edo entzuten taldeak etorri da, aukera ematen zen, gero igual batzertzen zenuen, edo ez? Nik da etiketekin baino beti fijatu izan naizela musikan zerbait mugitzen baldin badit edo ez. Ez dit hainbeste importa, ez dit hainbeste nork egiten duen edo nola egiten duen ez etiketa daukan, ez? Baizik eta esan dakoa, zerbait erraia nolabait lastantzen baldin badit edo ez. Eta hori da kontrolatu ezin dezakedan gauza bat. Orduan, aitortu behar dut guilty pleasure pila baditu dela edo humanoa naizelako eta gertatzen zaizkidalako gauza horiek eta zoragarria iruditzen zait. Bai gertatzen zait adibidez kantonetara bueltatzen naizenean, asko gustatzen zain nola dagoen grabatuta. Zikin entzuten den kanta hau. Zelan entzuten den batzutan ematen du kaset batetik CD batera pasatutako kanta horien soinua daukala, ez? Edo zarata, ez dakit nola ezan. Eta asko gustatzen zait, gaur eguneko grabazioetan soinua oso garbi joaten da askotan. Esango nuke euskal musikarien artean ere auto ezberdinak daudela, ez? Dependez estudioetan grabatzen duten eta norekin grabatzen duten, soinu batzuk beste batzuk baino garbiagoak direla, baina askotan joera, digitalizaziorantzko joera hori dela, masterrak eta asko garbitzea eta soinu lineak asko garbitzea. Eta kanta hau iruditzen zait ondino daukala puntu naif zikin hori. Eta entzuten dozunean, gitar horien riffak ondino daudela zikin eta bateria hori zikin dagoela, eta hotxa ez dela perfektua inondik inora ere ez, eta gari batean mugitzen ninduen ritmo horrek, urteekin iruditzen zait, nire memorian behintzat oso ondo zahartu duen kanta badala. Ez askotan zenbat eskertzen den naturaltasun hori ez, soinuan, erritmoetan, eta askotan hori da eramaten gaituenak era ez, zuk erailizu ez ditzori eraman mugitzen nagun zerbait, askotan naturaltasuna mugitzen gaitu. Hain simplea da batzutan ez da behar ez beste zer eta... Erabat. Niri asko gustatzen zait disko batean entzutea adibidez, pedal bat, edo horrelako gauzak, ez? Ez daudela erabat pulituta, ez daudela erabat kenduta. Entzutea momentu baten hori ikasko un batzuk bali mazkazur, klak bat zezu. Hortxe erizen sartzen. Artisauaren marka, eta hor dago teknikaria eta musikarian arteko elkarrekintza, eta sartzen zara beste inguru batean sartzen zaitu. Honi buruz, seguro oso ondo itzengo zigun norbait Karlo Sinaga izango zela, Bai. Baina orain ekarri dugu produktore bezala baino, musikari bezala ekarriko dugu gurera. Eta entzungo dugu jarraitu horretikan, Lisaberen azizkuka da. Esan dugu bezala, Lisaboren azizkuka da entzuten ari gara, Zelekuak diskotik ateratako, hor bi azizkuka daude, ezagit lehenengoa edo bigarren aritu zitzen nahi zenun, nintzat lehenengoa karri dut honetara, diskoa irekitzen du abestia da, eta niri bintzat izugarri entzatzen zait. Bai, hau ezagutu nuen, txapa adibidez ezagutu nuen lanagatik eta, Lisabo unibertsitate garaian ezagutu nuen, garai hortan niretzat unibertsitatea izan zalako leku bat
toki askotako jendea ezagutzeko, kultura begiratzeko edo mundu ikuskera bat konpartitzen dugun arren, mundu ikuskera horren berezitasunak ezagutzeko toki bat, eta batez ere musiken entxalada eta literaturaren entxalada horretan barneratzeko modu bat izan zen. Eta nire unibertsitateko lagun minenetako bat, Miriam, oso Lisabo zalea zen garai hortan, eta oso Martxen Mariskaren zalea. Baita ere. Eta berak deskubritu zidan Lisabo. Eta deskubritu zidan zer zan, horrelako kontzertuetara eta horrelako aretoetara, Lisabok gani batean jotzen zuen tokietan, sartzea, egotea, zikinkeria hori, pogo horiek, bizitza hori zer zan. Eta ikaragarri disfrutatu nuen, zer diren gauzak, nik urte batzuetara, nik karrera amaitu genuenean, da lanean hasi ginenean, eta gauza horiek, sortea izan nuen, lan batean koinziditzeko Carlos Osinagarekin, txapekin, eta momentu horretan lagundu zidan, erreportaje batekin, baina era berean lagundu zidan beste gauza batekin, eta da, garai hortan, oso zaila zen lortzea, eta gaur egun ere, Martxen Mariskalen liburua. Eta bere bitartez lortu nuen liburu hori, eta lortu nuen Martxen Mariskal ezagutzea, eta lortu nuen Martxen Mariskal elkarrizketatzea. Lortu nuen ezaten dut, ez zelako erraza, ez ego kontu bategatik, baizik eta, badagoelako jende bat, agian edabideak ez dituena beste atzegin, edo. Eta niretat izan zen oso momentu berezia, eta kanta honek oso oroitzapen onak ekartzen dizkit horrekin lotuta, badalako, kantak daukan intentsidadeagatik eta letragatik, eta badelako, apur bat, nik uste da noi gertatzen zaigula, ez? Batzuetan gaudela tentsio lasai batean, baina tentsio batean zaude. Lanean zaudela, edo gauzak gertatzen egin zaizkizulako, badakazu nolabaiteko tentsio bat barruan, naiz eta lasaitasun itxura ematen duzun kanpotik. Eta niretzat kanta hau da, tentsio egoera horiek lasaitzeko laguntzen didan kanta bat. Nik ez dut gidatzen, baina pentsatzen dut gidatuko banu, izango lizatekela konturatu gabe, abiadura areagotuko lidaken kanta bat. Ziur naiz. Asko gustatzen zaizkit dituen paroiak, asko gustatzen zaizkit dituen erabiltzen dituzten formulak, amaieran Gorka Urbizurekin batera izango nuke, Gorka Urbizuren ahotsa dela, amaiera aldera agertu egiten dena bestian, letra ikaragarria da, eta asko limurtzen didan kanta bat, nagoen kanta bat, eta hori ipurdia jartzen didana. Ez da egunero entzuten dudan kanta bat, baina entzuten dudan bakoitzean, zeke dizudana, tentsio hori berreskuratu egiten dit, barrutik gora antzera maten nagoen kanta bada. Ziurrenik hori da, Lisaboren musika definitzeko hitza, ez? Tentsioa. Tentsioa askatu, hori, abiztionetan, ebezadezetan, hori da Lisaborena tentsioa sortu, eta estan da. Geruzekin dijoaz. Geruzekin. Errepikapenak, bain eta berriro, eta... Ezaguna egiten zaizuz doinua, errekonozitu egiten duzu, eroso egiten zaizu, puntu batean distortxo hori, eta sartzen zara, ez? Bas kiribilan sartzen, eta ja barruan zauzkatenean, momentu horretan, txak. Jakin, segurazki kointzitu genuela Lisaboren kontzertueritako batean, zu Mirian zendekan klasean, eta ni Mirianeko herriako badukan klasean, Aspenekan klasean. Beitu, Aspen. Eta orduan, seguro kointzitu genuela kontzertu batean. Oso txikia da mundua. Oso txikia da, Euskal Herria eta gehiago. Niretzat, Mirian eta Aspen zagutzea izan zen oso derra. Musikaldetik eta literaturaldetik ere. Baina Miriamekin baneukan musikarekiko hori, eta niretzat izan zen, askotan topatzen dozunean. De hecho, topatzen dozunean zure fantasizun honietako, ez? Baina guk adibidez, genukan koina bat, ez lekuakekin, eta guk ez zuten genuen elkarran artean ez ginela lagunak. Ez lagunak ginela. Ez lagunak ginela. Oso kontzeptu polita da, Lisabo bitartez ez lagun bat topatzea, oso kontzeptu polita da. Bitik lau egin dugu, erdia iritsi gara, eta hirugarrena entzutea tokatzen zaigu. Guazen entzutera. ¿Dónde está tu pájaro, plumita? Dime dónde está tu pájaro, plumita. Mi pájaro
gaur, ez dugu aipatu entzulei, baina, bueno, Tabakaleran gaude, Donostian gaude, eta hau grabatu dugu asteazkena baino egun batzuk lehenago, eta justu atzo esan zuten, hori, Donostiko Jazzaldiko programazioa atera zuten, erosteko aukera, eta hortxe zegoen beste Silvia Pérez Cruz. One More Time. Eta jarri eta berehala, One More Time, baina jarri eta berehala sarrerak egan hasi ziren. Ez naiz Euskal Herrian egon este hauetan da, ez naiz ez da konturatu, ez naiz enteratu. Baina, bueno, nik uste dut Silvia Pérez Cruz badala urtero behin ikusi behar den artista horietako bat. Aspertzen entzaituena, beti zeo zer berria daukana, sorgindu egiten zaituena, erabat. Bere garbitasun eta honestidade musikal horrekin. Ahotsa dauka ikaragarria, baina hori ezatea bere mailako musikari batena ez da ezer berria ezatea, ez? Baina indarra dauka, garbitasuna dauka, zorrotza da, bere ahotsak hainbat kolore ditu. Niretzat oso urdina eta oso horia da. Silvia Pérez Cruz. Ezagutu nuen Carlos Osinagak Carlos Osinagaren bitartez ezagutu nuen Silvia Pérez Cruz, eta kanta hau da, Plumita, pila bat, gustatzen zidan kanta bat, ez dakidalako zergatik, baina urteek aurrera egiten duten enean txorien inguruko kantak gehiago gustatzen zaizkidalako. Bai, bueno, zer esan, txoria txori, baina... Agian honek ere bauka erroetara itzultze hori atxiren epatu duguna. Bai, nire kanta kutxunenetako bat, Euskal Herriko talderik kutxunenetakoa itoiz da. Eta gale egiten da nire mantra bat, eta, bueno, zekilen profezia, eta, bueno, beste hainbat, ez? Ez nuke jakingo bizitzen disko horiek entzun gabe, kanta horiek entzun gabe. Baina gero ia da, egunerokotasunean beti saiatzen naizela horrelako goza bat, ez? Egin behar baldin badut, aldentzen horietatik mundu guztiak entzuten dituen musika dalako edo horrela pentsatzen dudalako, ez? Askori barrura aldu zegoen musika dalako. Eta, ez dakit zergatik entzun nuenean kanta hau, lehenengo aldiz entzun nuen Victoria Eugenian, aurten ere jotzen egon zanean, ez egon zan, konfinamendua maitu edo, bueno, ja ateratzen hasi ginenean. Pixka dela zaitu ziren, herritik bazen aterak, perimetral hori bai. Izan zan ikusi nuen lehenengotariko kontzertua berea, eta kanta babestu zuenean, bueno, askotan gertatu izan zait, Silvia Pérez Cruzen kontzertutan, baina negarrein nuen. Eta iruditu zitzen momentu bat horren ederra, horren gerora entzun izan dudala kanta, bueno, diskoan, ez, viniloan, eta bueno, zarean ere badago, baina ez da berdina. Ez da berdina, sortzen duen atmosfera hori, sortzen du erotikaren sentzumenak ikutzeko ahalmen hori dauka, eta beltzen da momentu bat non berdin du nor daukasun alboan, kontzertu, Silvia Pérez Cruzen kontzertu batean, zuta bera zaudetela. Niri hori gertatzen zait berarekin behintzat. Justu da zintzotasuna ipatuko nuna beragatikan, eta hori dala transmititzen, bueno, zintzotasuna eta esango dugu, musika mailaz batzen ez kontzertu horretan, besti baten argiekin egin zuten jolas hori guri argian sartu. Ikaragarria izan zen hori. Hori izan zen izugarria, baina hori. Zekan zintzotasun hori berarekin egoteko oso humanoa da, kantatzen dudan hori gertatzen zizkigun gauzen inguruan, eta era berean kantatzen digu denok bizi dugun, ez dakit nola esan. Nik uste dela publikoaren temperatura oso ondo neurtzen duen musikari bat. Segurazki bai. Empatia handikoa. Eta horrek nik uste egiten dizula asko konektatzea. Oso eskerronekoa da, baina oso modu politan. Ez da eskerrak bine eta berriro esaten dituen horietakoa modu utxal batean. Ez? Egiten dizu berarekin konektatzea. Eta gian da umei hitz egiten diegun bezala, ez? Umei hitz egiten diegunean, bere alturan jartzen garela, ez? Eta nik uste Silvia Pérez Cruzek hori egiten duela audientziarekin. Irratian ibilitakoa zara, eta badakizu irratian denbora egan egiten duela, hemen ere metafora erraxa erabili dugu kasunetan, Silvia Pérez Cruzek bezala. Eta azkena bestira pasatu behar dugu. Beitu, oso ondo da, torkit, egin duzun lotura hau irratiarekin, Belakoren aerean bez, aukeratu dut. Zergatik eta ez da nire Belakoren kantarik kutxunena, baina bada nire bilbidean importanteenetakoa, zergatik eta irratian hasi nintzenean erabaki nuelako, hartu nuelako sintonia bezala erabiltzea, momentu askotan. Eta ordan oso oroitzapen honak ekartzen dizkidan abestia da. Kasetaritza munduan gauzak egiten hasi nintzenean eta inondik inora ez nun pentsatzen
sekula irratsaio bat aurkeztera du zuzentzera helduko nintzenik, eta niretzat hori izan zen, puntu eusen eskutik izan duen aukera ederrenetako bat, eta ilusio handiarekin gogoratzen dut enkargatu zizkidatenean 10 irratsaio horiek, ez? Eta belako izan da 10 irratsaio horietan izan zen niretzat totem bat, ez? Sartuko ditut niretzat ezagunak diren elementu sonoroak, niretzat funtzionatzen dutenak, ni behintzat mikrofono atzean nagoenean eroso egoteko. Eta horregatik importantea da kanta hori niretzat. Hasierako galdera zen, ea kostatu zitzaizun lago aukeratzen. Imaginatzen dut, sintonia bat aukeratzea 12 irratsaio dontzako izan behar duela munduko gauza zailenak. Nik uste dut gainera ez zaiola importantzia handirik ematen, ez? Irratia entzuten dugunean gauzak erraz sartzen zizkigula edo ez, zuk ere badakizu hau. Eta entzule bezala askotan ez garela paratzen norbaitek aukeratu dituela sintonia guzti horiek eta norbaitek aukeratu duela nolabait saio baten estetika sonoro hori, mapa sonoro hori zein dan. Eta normalean bat tokatzen zaigu guri, ez? Edo tarteak egiten ditugun hori, edo aurkezle lanetan gabiltzan hori, edo. Eta asko gustatzen zait era berean kanten arteko false friends horiek topatzea, ez? Aitzea kanta baten hasikera eta esatea, honek dauka beste honen itxura. Beste honena, bai. Asko gertatzen zait hori ere, asko gustatzen zait. Baina ez zaizkit gustatzen hainbeste estruktura oso erraz asmatzen ditudan kantak. Adibidez, ez? Pues aquí viene un puente, hemen dator estribillo bat, hemen dator, eta ez, zepegatzen dizun belarrira, eta justo hain zuzen ere hori topatzea, abesti bat. Abesti ezagutu gabe zaudela entzuten, eta errepente egiten dizula mugitu, eta jo golpea bakizulako hortzik hori bada, seguro. Eta askotan pasatzen da hori, Askotan gertatzen zaigu. Eta estilo batzuekin, genero batzuekin ikustut beste askorekin baino horrezago gertatzen da. Erosotasuna ematen dizu, nolabait. Ez daituelako, batzutan behar dozulako musikak zu interpelatzea, eta beste batzuetan eroso egotearekin nahikoa zaizu, konzentratuta egun behar dozulako. Eta ez da, bai. Edo ekidozulako egun mugitu bat, eta batean aitzea asko zagutzen dozun kanta bat, dalako etxera bueltatzea bezala, edo txan egotea bezala. Batzutan, lehen aipatu duguna bezala, Lisaboren kasuan bezala. Behar dozu, dios, askatu behar dut zerbait nolabait, eta behar dozu inkomodidade puntu hori sortu, ez da? Hori gustatzen zait kantetan. Nolabait ere, izan dadila letretan edo izan dadila musikan, egin dezala zehozer, sortu diezta dela zehozer barruan. Belakoren abesti hau sartu zuten Amen diskoa, uste 2016an, baina eta ezakit hau nahita izan den ere ekartzekoa edo bakarrikan irretiak izan da, hau hori, grabatu zuten 2016an, baina uste hasiera-hasieratik jotzen zuten abestitako bazala kontzertu izterakoa. Baina batzutan kazetariak zazun, ama, kronika idatzea jarrer, eta ez dakitza abesti dena, ez topatzen nion, eta entzun diet mila aldiz, eta etzan erresa topatzeko kanta hori. Gainera zan, askotan hiltzatuta lagatzen gintun kanta bat, kontzertu amaieran, Nina Simon kantatzen zuten beste batzutan, ez? Eta etzenekien oso ondo, baina niretzat badauka oso letra guaia, dandana genukan aurrean ez dagoan ez debez. Eta nik uste dut hori dela gure belaunaldiaren himnoa, nola gaitez, gurea eta eurena. Promestu ziguten dena, egin genezakela dena, sinetxe egin genuen, unibertsitatera baldin magindua zen, dana, lortuko genuela dana, eta horrean ez genukan ez ebez. Eta tokatu zaigu... Eta topatu dugu. Bai, eta hori izan da, gure belaunaldiaren leitmotifa, nola baitez. Ez baldin badituzu guraso dirudunak edo aitonamonak hil egiten direnak eta erentzian etxe bat uzten dizutenak, joan zaitez etxe bat erostera gaur egun, edota nik zeakit. Edo ez badozu ezagutzen el primo del vecino del amigo, aber non lortzen dozun elkarrizketa bat ezakit zerrerako, edo hori da tokatu zaiguna bizitzea. Eta gara belaunaldi bat hiper prestatuta dagoena, bizitzari aurre egiteko, gainera berean kotoi artean egon dana. Orduan dandana geneukan, baina aurrean ez zegoen. Nik zegoen momentu honetan gure entzuletako askoa direla buruarekin baietz esaten, eta ez topatzen modu hobeagorik agur esateko. Guk bai dakogula zerbait aurretikan, dela gure elkarrizketa guztiko, orduan agur esango dizugu eta mila esker gurekin egoteagatik. Zuei eskerrik asko, plazer bat.
eta gu bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ui. Ui? Ui. Ixitu egin da? Ze bai ixitu da. Ez toko itxe pasa zaion? Ui. Baina, badakizu ze? Zer. Bosta xola guri, ze abeslaria gurean dago. Beraz, aprobetxatuko dugu eta ongi etorria emango diogu, ze gurean dugu Iratz Urkizu. Atxaldeon. Atxaldeon. Ondo? Ondo, gustora. Kafea nahi dezu? Ez, momentuz ez. Vale. Bazpare. Eta... Bueno, sarreratxoa egingo dugu, sarrera preparatuta genekagun, sarrera egingo dugu. Oida, eta ni konpontzen saiatuko naiz? Hori da. Baina zuk segizketan. Amets berri baten hasiera gisa definitu du Iratz Urkizu Gaztainazpi abeslari horietarrak bere bakarkako ibilbideko lehen diskoa Iratz. 9 abesti ditu, horietako 8 berak sortutakoak eta 9. Aitak Imanol Urkizu Lertxundik. Lehen diskoa du Iratzek, baina ez da holtza gainean aritzen den lehen aldia. Bide batez Trikiti taldean eman baitzituen jende aurrean kantatzeko lehen pauso horiek, eta horretik soilik etxean abesten zuela adierazi izan du Iratz Urkizuk, baina izuek gaur gure estudioaino etorri da, eta etxean bezala sentiaraziko dugu, eta zuzenean eskainiko izkigu diskoaren 3 abesti. Gu, irrikan gaude eta prest. Zuek entzuleok, imaginatzen dut ere prest egon zaretela, ziur baietz, eta Iratz, zu ere prest ongi etorri bigarren kafera. Mi esker, bai, nire oso prest. Urduri xamar, baina pasako ja urduritasuna lasai. Hori azterketa bezala da, lehenengo minutun segitun pasatzen da. Bai, ez? Gainera, lehenengo galderako oso erraxa preparatutugu urduritasun hori kentzeko. Oso ondo, primeran. Ze lehenik eta behin, Iratz, zerten da, inorrez dara profeta bere herrian, baina zuk ostiralen eskiniko duzu lehen kontzertu bat, eta ikusi etenez, Arraunetxean izango da, Orion, Zazpitan, eta sarrera guztik agortu dira. Norbaitek erosin nahi bazun, ezingo du, baina gaina benal agortu ziren ez, 5 minututan. Bai, hori da. Sarrera jarri zidan aurreko astelenian salgai, eta ni azaldu nintzen, da nire aitak esan zian, Iratz, kriston kola dago zure sarrerak erosteko, eta zure laguna berbaldun magoia abixatu diezu. Azaldu nintzaneako, atekirik izianeako 5 minututan salduta zeuden. Eta zuk esan ez duen bezala, esan lehike amets baten hasiera dela, eta hori hasiera paregabea, ze inok, lehenengo disko atera eta bate oi hartzunik gabeko disko bat esango dugu ez, 5 minututan saltzia sarrerak, amets bat da, bai. Pozik egon goza, ez? Espero zen olako harrera bero ikusula? Oso pozik nago bai, eta ez. Argi izango naiz, ez nun bate espero olako harrera. Bai, ni oso gustua gelditu nitzala indako lanakin eta estudioan gelditu zan emaitzakin. Baina hori oso pertsonala da, eta azkenen bai egia dela, azkenen gehiena balio una dela zuri gustatzen zaizun edo ez? Baina gero jendiai erakutsi eta horrelako harrera eukitzia harrituta ez, enun bat espero. Eta diskoak zer moduzko horrela auki duzu. Imaginatzen dut, 11an argitaratu zenuen okerrez manaiz, hori da. Orain dela astebete, bai. Jendea geldiko zizun kaletikan, eta esango zizun nahizu entzun de disko hau, edo idatziko zizun WhatsAppean, edo lakoa gauzak, ez da? Bai, egia da, aurretikan, herri bertan adibidez, bai cover batzuk iten hasi nitzalani itxialdi hortan, eta jendiak bai jarraitze ziala pixkat itxialdi hortan edo YouTubeko cover hoietatik, ez? Orduan beti esate zian jendia, zure kantak sortu berko dituzu zeize, eta enteatu zianen, diskoa ateatzean joala, jendia zion, noiz ate berdu. Orduan, bai egia da, herri bertan bai igual itxoiten egon diala, noiz atera, eta atea zanen bai, ezagunak, nik bain arte esan dut, momentuz kritika honak entzun ditut. Igual txarrak esatea ez dialako atrebitzen. Izan leike, baina momentuz honak entzun ditut, eta aldortatik bultzada positiboa dela nik usteet aurrea jarraitzeko proiektu honekin eta pixkat animatuta jarraitzeko bai. Bai, zuk zeuk aipatu duzu YouTubeko kanal horri, hor bertsioak, ebe ibilinitzen saltzeatzen, ikusi nunez kautaren bertsio desberdinak, baina gero hasi nintzen bediatzen
entzunaldiak, ikustaldiak, Bai. eta aurkeztu duzu sentipenak giltzapean abestiak, dauzka 14.000 ikustaldi, eta da besteek daukatena, baino gehiago, bueno, justu hor dago ETS-erena 14.000-ekin ere, baina astebete da maki batek eta besteak urtebete, orduan diferentzia hortxe dago. Bai, a ber, nik beti jo izan ditut kantatzea gustatu zaitelako eta pixkat aitak animatu itelako, zatik ez ditugu egiten da, itxialdi hortan, denboa pasa bertzalako da, nera aita musika mundu lotuta dolako, biloi lotze zigun gauza bat izan zen, eta hortikan hasi nintzen hilotzen YouTubeko bideok ez. Eta bai, ETS-en kanta hilo nunen, eta ikusi nunen Kriston Harrera eukitzen aizala, zen ikusten beste bideokin konparatuta entzulego gehiena dakan koberra dala, eta ikusten nuen 13.000 ez duen, posible, baina, karo, hilabete bastante zian, da zuten, bueno, azkenen oain dela bastante hilotako bideo bada, eta, bueno, denbora baten gehiena gustatuana, eta hoi dana. Gero hilo zanen sentipena giltzapean, astebeten, holaxe izan zen, astebeten, horrek zekan kopuru berdina, eta zuten nuen, jo, nik ez dut asko kontrolatzen hori joan hau, baina bestiako laukiu alden bau, eta nahi asko iritze bazait, hau ja, astebeten asko da. Eta bai, egia esan da txundituta nago, eta ez nun espero, hainbeste... Egia da bai esan die oso pegadizu dala edo oso zean gelditzen kanta badala, entzun da, neko Adriako kabizate ziren. Jo, irat, egun guztia da makitxistua jotzen zure kantakin, ez de, bueno, Baby Shark izate ez da mitarten guztua, porque jendiak Baby Sharko izateu, bai, pegatu itezait, baina ez zait bate gustatzen da, espero eta hau pegatzia, baina ez izatia hori bezala, bintzat honeako. Orduan, esan dezakegu, itxialdia izan zela pixka bat, honen abia puntua, ez? Horra zizinen gitarra jotzen ikasten, edo, bueno, bintzat gitarra jotzen, doinuk sortzen, eta... Bai, da, beste elkarrizketan esan deten bezala, azkenen beti nekan asignatura pendiente, esango dugun bezala, beti eman ditin birila, jendia ikusten unen kantatzen da gitarrakin, ez? Esaten un, nike bai, egunen baten hori inberdet. Beti nekan hor, nahi nike bai gitarra kantatuta, jota gitarra kantatuta batea dana batea. Eta azkenen, itxialdia Kriston eskusa izan zen, eta esan nion, aita, bitu, ointxe denboa libre daka, eta ointxe hartuko. Nekabuz ikasi nun, nahitak pixkat akordek erakutsi zizkia, baina pixkat nerekabuz, eta egia da, ointxe eskutarten dakaten disko hau, horren aitzak izan dela, eta horren errudun esango du. Baina, beste norbait, konformatuko zen horrekin, ez? Bueno, akorde batzuk jo ditut, sortu ditut horrela doinu batzuk, baina zu aratago jontzinen, diskoa ateratzera baki zenuen, eta ez zen izan simplemente hori eseri, eta aitarekin akorde batzu jo, eta elkarrekin musika sortzea, baizik eta bai, hoi da, azkenen, pixkat izan zen, akorde batzukin hasi nintzen, saltxeatzen, da, venga, praktikatu ingoet, eta akorde praktikatzen da hola, derbende Kriston polita sonatzen zuen da. Zenun, grabatu ingoet, eta hortikan, pixkat, nik akordekatea, kanta batzukatea, eta gero, nik abiez bajua eta hori dana ez de kontrolatzen, eraita gehiago kontrolatzitu beste instrumentu batzuk. Orduan bai moldaketa batzuk intzitula kantana ez dakize, eta esan nun, aitak zintzen, venga, piztina botako geha. Eta, karo, zuek esan dezuen bezala, aurkezpenen esan dezuen, bideo bat estrikitila talden ibiltzen naiz, oendikan jendiak galdetu iteitela, bai, ibiltzen naiz. Gauza da, gauden egoeran egon da ez daudela kontzertuk, ez daudelako festak, ez daude kontzertuk zehortako da, irutzatelako gaina ere bai, erromeri bat ez dela eserita entzuteko ez, pixka festa eta dela, etorriko iala momentu berriro, hor segitzet, oaindikan talden, baina bai pauso bat eman nahi nula ni bakarlari bezala, eta bai esan berdet, Kriston suerti aukietela, talde hortan, adibidez gaur etorri zaigon, Aitor, Amilibia, laguntzea etorri zaitela eskerrik asko. Hor ezagutu nula, eta, apoio bezala earki etorri zaitela, eta gero, klaronekala bai Aitor, eta bai, bateri jolia etxaun urkizune lehengusua da, nerekin dago talden, gero piano joliare baina lehengusua da, Aino Urteaga, orduan Kriston suertia dakat, familio giroko zerbait, eta oso klaronekan ikin hartuko nula parte, eta Kriston laguntza ukiet, eta eskerrak eman berdizkiot familiai batez, askok, igual Kriston zaila dakaelako lortzeko talde bat, edo lako proiektu bat aurrera eramateko, eta nik asko eskertu berdet etxen dakatela, eta beratxa naizela alderdi hortatikan, etxen dakatenakin proiektu hau aurrera eramateko. Kilometro zero, musika kilometro zero dauka etxean. Hoi da, Kriston suertia dakat. Ze gaina hori, preparatuta genekagun galderetako bat, justu hori zen, ez? Abitu. Justu da hori, lehenengo
proiektua sortzen dezunean, bakarkakoa, baina noski, talde batez inguratuta, askotan da zalantzan diena, norengana jo hori abesti jazteko eta zure bide lagun izateko. Aurratu inaiz erantzuten orduan. Argi zenekan. Bai, oso garbinekan, gehien bat bateri jolia, teklatua eta gitar jolia zein izango zian nire talden, oso garbinekan, geho baietzko esan bertzen da, suerte aukiet baiet esan duela. Baina banekin zeinai atia jo behintzat, eta gero bajuakin adibidez diskon Joanes Ederrak grabatu du baita nerekin jozula Romeri talden, baina gero oso liatuta da bildoi dana, orduan Mati Nostolaza dago gurekin, de bai oso gustoa nago berekin, nik enun kointziditu berekin jotzen, baina bai taldekide batzuk eta esan ziren, horre dituko dugu, eta hoxe, momentuz oikin, gero bai gehituta dazkatela beste batzuk, baina bostok sortze dut taldia. Eta gila da kriston famili girua dakatela, kriston rollo hona dakaula, eta oso gustoa nagoela dakaten taldiakin, da ezin naiz kexatu, bai. Ikuste zaizu horpegin, hola, izartxu, izketan. Eta hasieratik antzenukan argi iratz deituko zala proiektua, edo ibilizinan bueltak ematen izen posiblei? Bai, egia da, bueltak ematen haitu nitzala, igual kanta baten izenburua jarri, edo kanta bateko letran zatitxo bat edola. Baina gero esan nun, iratz izena bea berezia da, ez da asko entzutean izen bat, orduan, disko, niretzako aurreneko disko honei, nire izena baino berezigo jartzeikan etzeola, eta nahikoa eta simple nire izena jarri nion. Laizter entzungo dugu gaurko lehenengo abestia, baina engea bidatzen bai libretoa, hementxe daukagula erakusteko jendeari, eta ez ikusi gu, letraegile dotorez bildu zarela, hor dago Krimen Uriberen letrak, Maialen Arzaiu, Saio Amurua, Xaber Zukia, Aner Peritze Euskitze, Itze Aurkizu, Tolosakoa dela gainera. Eta, bueno, dena etxean gatzen da, eta etxean gatuta, aipatu dugu leheno zuraita, eta berak ere egin ditu pare bat abezitako letra ere. Bai, hoi da, nik azkenen hoxe, lehen esan dizuten bezala nik doinukin ditut, baina ez dakat errestasunik idazteko. Orduan, atia jodiet ezagunak zian jende batzui, nire lehen guzina izan daitzea, bandejan nekan. Eta gaina asko gustatzen nola idazteun, eta behai eskatu nizkion, bi kanta indiskit diskon. Gero beste bi Xabier Zukiak idatzizkit, beste bat Maialen Arzaiusek, gero singela Sentipena giltzapean Saio Amuruan ere askoitiko lagun batek idatzit. Asko dakat eskertzeko, ze etzaio gustatzen bere izena da esatia, etzaiola asko gustatuko. Baina, asko gustatzen zaio idaztia toidana, baina bainez ditu plazaratu bere hitzak. Eta nik laguntasunagatik ez esan zian bengairaz. Idatziko izu zerbait eta idatzin ziten. Eta gero Krimen Uribena adibidez olerkin liburu bat irakurtzen nahi ginen aitatani, eta pila gustatu zitzaian olerki hori, eta behai galdetu nion, posible izango nun erabiltzia, eta esan zian ilusio handia ite ziola gazte jendiak bere letrak erabiltzia, ze gaur egun gazte jendeak gehiago tiratzeula beste musika estilo batea igualez, eta igual euskera gutxixio, entzutea euskera ez, baino beste estilo baten, eta ilusio handia ingo liokela letra hori erabiltzia, eta bai, suerte eukin unortan bai. Guri ilusio asko ingo diguna da, lehenengo abestia entzutea. Iratzin izango da joko duzun lehenengo abestia? Zueri kantua izangoa, Aitona Monei eskenia dana, nik kasu hontan ere Aitona Monei eskaintzi bet asko dakatelako eskertzeko behaiei. Ze, ni behaiekin ezin izan du naiz, guraso lanen nahitu dialako, hainbat zirkunstantzikatik, baina nik uste ni bezalaxe hainbat pertsona daudela, bai guraso edo iloak, Aitona Monai asko dekauna eskertzeko, ze asko egon dia gurekin nik uste, eta askotan ez deula baloratzen zenbat emategoen guretzako ez, nik eskerrak eman nahi dizkiet kantoiekin da, kanto behaientzako. Ze ona, eta gure set akustikora zoazen bitartean, guk Donostiko espazio bat ezagutuko dugu. Eta laizzer, lehenengo abestia. Teia Fabrika, Donostiako Egia auzoan gaude. Proiektu eraldatzaileak garatzeko espazioa, elkargunea, tresna gara, kolektibo eta pertsonei zuzendutakoa. Gure areto multifuntzionalak, bileragelak, bulegoak eta coworkinga zuen proiektuen zerbitzura daude, elkarlanean sinesten duen komunitatea gara. Zatozte gure teiatupera.
Harremanetarako irubebikoitza teiafabrika.eus. Eta bagoaz, lehenengo kanta entzutera. Aitona, konta idazu ipuin ura, noiz eta nola sortu nintzen mundura, noiz hartu ninduzun zure besotan, ni lokartu arte kantuz bertxotan. Zenbat bizi dugun elkarrekin, eskertu nahi dizut kantu honekin. Amona, konta idazu ipuin hori, nola zutitzen nintzen, nola erori, zertara jolasten ginen umetan, eskolarik etzen egun hoietan. Zenbat bizi dugun elkarrekin, eskertu nahi dizut kantu honekin. Eman didazuna orain bueltan, itzuli nahi dizut kantu honetan. Zenbat bizi dugun elkarrekin, eskertu nahi dizut kantu honekin. Txalo. Eta badator berriro, gure elkarrizketa setera, Iratz. Goza bat izan da, lehenengo abestia hau entzutea, beti da goza bat zuzenean entzutea abestiak, eta bigarren zati honetan askotan heltzen diogu pixka bat produkzioari edo horrekin lotutako gauzak komentatzen ditugu, eta zuk aipatu duzu aurreko zatian pixka bat taldekideak zeintzuk izan diren, eta guk gogoratuko ditugu, ze gero behiz gain kolaboratzaile dexentere izan dituzu. Eta gozada badare bai ez lehenengo disko batean hainbeste kolaboratzea izatea, ez, zu zeu zaude ahotsetan, aipatu dugu Etxaun Urkizu dagoela baterian, Joan Ederrak ibili dela basuan, naiz eta gerozuk aipatu ezun orain Matxin Ostolaza ibiliko dela.
Aitor Amibilia gitarra akustiko eta elektrikoetan gaur entzuten egon garen bezala. Eta kolaboratzeetan sartzen gara Iker Lauroa, beti bezala gauza pilatekin, gitarra akustikoa, elektrikoa, banjoa, mandolina eta kabakinoa. Ezintzun gauza bakarrain. Ezintzun bat egin. Ara, bai. Ara itxoin, txoin, iratz ez dugu entzuten. Ez da gizte pasadan, hemen. Bitartean segituko ez, kolaboratze desente daude hemen, eta urrengo da Arantzazun Mujika biolinarekin, Andoni Garzia estail eta mandolinarekin, Ainoa Urteaga Sorazu pianoan, hori aipatu dugu leno, Ariane Gaztainazpi goikotxea txaloak egiten, Asier Gaztainazpi goikotxeakin batera, Imanol Urkizur Ertxundi daf eta panderarekin, eta hau Ame Estudioetan grabatu izan da, Mutrikun, eta soinu teknikari bezala Axurlar Arizmendi aritu da, eta azken aldin desientetan pasada hemen jendea Ame Estudioetan grabatu duna, eta Axurlar Arizmendirekin egon dela, eta bukatzeko, irudi grafikoa Jon Ezabala Sarrateak egin du, eta kamera laguntzaile gisa, bainat Arroyo Gizabaluki duzu. Bai, hori da. Hau da lagun kuadrilla, hau. Bai, egia esan da, esan dut lehen, netzako, aberatsa sentitzen naiz, dakaten, ukieten taldeakin eta dakatenakin. Ze azkenen, apoioa oso handia izan da, egia da horren erdia familia dela. Baina, holakotan zote begonenen datxarrenen familia horre goteala, eta nik adibide paregabia dakat. Azkenen bultzada hori emateko bertan egon diala, hor daudenak eta ez daudenak, azkenen, bai nire amata eta horre hon diala, eta azkenen musika mundun sartuta daula, baina nire amak guri aguantatzen, azkenen, ze tela marinera. Baina... Bai, merezi dute, gure aintzatespena. Bai, egia esan bai. Bai. Eta, bai, adibidez, Arian eta Asier Gaztainazpi nire lehengusu dia baita txikik, eta ilusio gaitezian behaiekin estudioa jutia, ze azkenen eozteinak ez daka aukera hori txikitan ikusteko, edo ikusteko nola dan disko grabazio bat. Eta behaik etorri zian, eta, Ame Estudiokoak Axularrek esan ziren, txalok sartuko ditugu kanta hontan, singeleen, esate dizut, netzako estudioa izan dalako laborategi bat. Bai. Ze kantak eman dituten ideatikan atea dia guztiz ezberdin. Idea hon bat nekan, baina paregaben atea dia. Eta behaientzako kriston ilusioa izan da, ze gutxi jo, disko honde behaien itzena jartzeko. Jo esan dezun bezala, Iker Lauro artista. Bai, aukera uzan dut berekin, beak nire diskon parte hartzeko. Eta esate izut, gauza bat sartu, bestia sartu, kriston irudimena zekan, oain gitarra sartuko, gero beste gitarra sartuko. Hor zan, grabazion esate genuna, gero zuzenekoa jo berdeu, hau edanak sartuta, ze jo berdeun. Baina, moldatu geha, nola baita moldatu geha. Baina, bai, egia esan da, aberatsa naiz, hainbeste jendekin, gero eskerrak eman berdizko de bai, Jon Ezabalai, aspalditik esauten un lagun bat da, eta... izugarrizko diskoa indit, diseinua eta guzti. Oso polita da diseinua esan. Asko gustatzen zait, irutzei zerbait desberdina inditela, eta ezberdintasun hortan polita, eta eskerrak eman berdizkiot behire bai, sartzen nahi dan ordu guzti hoiengatik. Bai, eta izu bat, aipatu dituzu hori txaloena, Axularren idea izan zela, esan oso ideia hona izan zen, ze abesti erdi aldela, sentipena gintzapean da, abesti erdela egiten du mosketa bat bezala, dizu txalo horiek, eta jarraitzen du pixkat estilo desberdintxo batean, baina... Festagiron bestela sartzegula ez, nik diskoan hasiera baten singela enakan garbi zein izango zen, baina gero diskoa grabatzen eginan bezala, kanta hau entzuten eginan bezala esaten hon, diskoa udara hasieran atea berdet, udarako gauden egoeran gaina pixkat animatuko dugu hemen girua eta kanta hori. Eta bai, egia da, eskerrak amezizkiotelare bai Axularrei, eukitun ideia batzungatikan, asko nekan idea berdinetikan jundia, ez? Osea, bai instrumentu batzuk desberdina sartu izkibe, taldekideki eta hori dana, gitar jolia jun, da, nik hau joko nukeola eta oso ondo, bateri jolia jun da, nik hau sartuko nioke, hau eta behaien laguntza izugarria izan dela, laborategi hortan. Baina bai Axularre gero idea oso onak eukitula, eta bat txalona izan da, eta bai asmatu du bete-bete nik ustet. Eta zeona da, ez? Kasunetan ez dakizan lehen aldia horako estudio baten zinela grabatzen, eta hor dunez, lasaitasuna beharko duz, imaginatzen dut hor urdurizoa zela. Azkenen lehenengo aldia da, zure proiektua da, gogo aso jartzen diozu,
baina pixkat arrotza egiten zaizu olako leku bat jaso eta hor teknikariak ideiak ematea eta Bai. proaktibo izatea bintzat eskertzeko izango da. Bai, hoi da, behataz aparte taldekideke bai eman ditu ideiak, eta nik uste, nik hasiera baten esan nioen gaina, Osea, diskoa grabatzea goaz, nik naketa ematei zuet, gutxi gora bera idea bat iteko, oain, okurritzen zaizuen ideia guztik, balekok. Aurrea, ze azken zuk esan dizuna hasi berria naiz, nik ez detila ezer kontrolatzen mundu hontan, bai, nei basikon gustatzen zait, baina azkenen beste kanpoko jendiak pixkat esperientzia dakana, o adibidez nik gitarran, esatizut, hasi berri hortan, igual adibidez aitorre beste idea batzuk baldin badazka, esaten nio, zuni baino gehiago kontrolatzen zu, venga, aurrea, idea aurrea, eta idea guztik onartzen zian. Osea, bai. Nik oso gustura jarretuko nuke galderak egiten, baina tartetxo bat utzi behar dugu azken zatirako, ze horterako ere bai prestatu barezula, ze ezagit kontatu izuten, baina sarraskia izeneko zatitxo bat daukagu. Ez, nik uste nahi eta ez diela abixatu. Eta goiurik txintxorpegia daka, baina sarraski zorrotza preparatzen du. Baina sarraskiaren aurretik pixkat lasaitzeko eta nerbio kirioiek askatzeko esketuko dizugu bigarren abestia jotzeko. Zein izango da bigarren abestia hau? Bai, bizitzarekin leian izango da, kantau adibidez neraitan bertsio bat da. Kantau bai nere diskon sartu nahi izan nula, gehien bat nere familiantzako eta neretzako berezitasuna handia dakan kantu bat dalako. Ze, nere osaba autoistripu ziltzan, eta neraitak behai eskeni nahi izan duzion bere maketan kantu hau. Eta ordu nik enun nere diskon kanpo utzi nahi kantu hau, neretzako eta esan deten bezala familiantzako oso berezia dalako. Eta behai eskeni nahi diot kantu hau. Entzun dezagun bigarrena, eta badoa, iratz gure set akustikoa bidean. Nahi dezuenean. Itxasoa harkaitzarekin izaten duen borrokan bizitzarekin gu ere leian batak beste La
ipurdia. Atxaloak? Bota. Baino datorrela berriro, ez? Sarraskia gainditu behar du. Bai, ezakitu. Tira, azalduko dugu. Sarraskia tartean, guk letrak hartzen ditugu, aztertu egiten ditugu, eta galdera txoren bat botatzen dugu, baino ez dira galdera zaiak izaten. Sarraskia izena jarri diogu beldur pixka bat sartzeagatik. Eta beldur hori areagotzeko... A ber. Sarraskia. Zema gustatzen zaizune. Pia bat, baina ja, sartu ingo gea, ze bestela, Bai, seiak, bai, gainean ditugu. Aipatu duzu, Kirmen Uriberen poema hori, eta Mikel Urdangarinek hitz horiek erabilizituna besti bat egiteko, zarregia txikiegiagian diskoan, galdera erantzun duzu dagoeneko, baina guk komentatzen aitu gara, nundik etorriko zen inspirazioa besti egiteko, Mikelengatik edo Kirmenengatik? Ez, kasu hontan. Bitu, bakarrak izan zate, uste nun beste jende gehiago galdetuko ziala hori, eta bitu. Ez, bueno, kasu hontan Kirmenen liburuskan irakurritako olerki bat izan da, eta letrak asko gustatu zitzaizkian, eta nik egia esan zut, Mikel Urdangarin entzutet, baina kanta hori... Igual, ez tekite, ez zian sonatzen. Ez que asko dauzka. Bai, gehiagin, nik uste baiet. Eta egia da, oza, asinitzanen kanta, pia, gustatu zait, doinua ingen ion, ez da gize, oso ondo, Eta gero, batek ez dit, iratz, kanta hori Mikel Urdangarinek, kaka, tani, jodas. Bai, eta esan nion, bueno, doinu aldatuta ez du ematen. Doinu aldatuta ez du ematen. Eta bai, bueno, Kirmenen baimena dakau, hasi, aurrea. Mikel, espero ez molestatzia, ez da kantzik zure kantu bai. Eta sarraskiarekin jarraitzeko, hainbat abestitan, horrelako esaldiak esaten dituzu. Ubarroiei begira, edo aize egan joaten denezkea, edo egan joan zaigu gure txoriai, eta... Egan egiteak euskal musikan pixu handia du, kontzeptu hori abesti askotan entzuten da. Zuretzako abestea egan egitea da? Nik uste, bueno, kasu hontan egan joan zaigu gure txoria nerosa bai esandakoa da, juntzitzaigulako, bueno, pentsatzeten mendik ibilikoala. Seguro. Juntzitzaigulako, baina, bueno, kasu hontan nik uste lotura bat ingo jotela egan itiai, diskuai, azkenen dela nik uste... askatasun bat eman diotela nire izkiei, bueno, nire hitzei, edo nire doinu edo kantui, eta egan atera diala, ez? Giltzapean eukituten kantu horiek, egan atera diala, orduan, esan lehiket, nik indetela egan, eta horiekin lotura itia dakatu. Ohorezko matrikula gure sarraskian. Baina beti esaten dugun bezala, zuk ohorezko matrikula lortu duzu, baina saria gu jasoko dugu. Ze 3. abestia entzun behar dugu, ia 6 gainean ditugu, beraz horrekin amaituko dugu abestitxo batekin, gustora. Goixo. Eta zein abestuko duzu? Ezintzun falta nire singelak, sentipena giltzapean. Kasu hontan martxoso berren akustiko gogo bat ekarri deu, ze azkenen, bueno, singelak instrumentu asko dazka, nik usteet bajoak inastea, bateria toa idana daka, guk ez dazka guain beste gauza. Aitor dani bakarri gaude, ni ahotsakin da Aitor gitarrakin, askoz gehiago ezin deuin. Orduan modu akustiko entzungo deu, baina sentipena giltzapean. Perfecto, goazen entzotera. Eta besti honekin utziko zaituztegu. Bihar arte, gozatu. Taberna zuloak elkartu gintuen,
inguru hortan eroso sentitzen ginen, besarkadak eta algarak gailentzen ziren, eta zure begiradak babesten ninduen. Agian umegia ginen, ez genuen jakin aurre egiten, eta sentipena giltzapean gorde genituen. Denbora igaro ala gertuago geunden, guren erabezaroa bakar bat bihurtu zen, arrats koloretsuak bilakatu ziren, zenbat oroitzapen non eraikitzen. Agian umegia ginen, ez genuen jakin aurre egiten, eta sentipena giltzapean gorde genituen. Agian utzi diogu ume izateari, eta atzean utzi gara azkenik, sentipenak hasi dira gelditzen hilik, giltzapean gordetakoak jada ez dute izenik. Agian umegia ginen, ez genuen jakin aurre egiten, eta sentipena giltzapean gorde genituen. Agian umegia ginen, ez genuen jakin aurre egiten, eta sentipena giltzapean